Eskuetan dakoten kuaderno hau praktikoa kaso bai, baina ez da grazia edo nortasun larregikoa, baina Aretxabaletan ekin dabitzen ikastaro baten parte hartzaileak kuaderno praktikoak, baina eraberian politak bakarrak bereziak egiten ikasten dabitz. Era honetako kuadernoak hain zuzen be, eta gurekin geratzen bazai, erreportaje honetan, halakoak zela iken dian be ikasiko duzue. Uxuniper Agirre, kaixo? Kaixo, etxaldean. Atzaldeon, zeu zara, Aretxabaletako ikastaro emongo dauena, ez da lehenengo aldisa gainera, olako ekintza bate ekin dozula. Zu zeu ez, noiz, zela zizinan, kuadernoak eta eskuz egiten, zela zergatik? Zergatik eta noiz, izan zen pandemia garaian, deno berriro antolatu genunean gure bizitzak kasi. Hortik, egia da ni diseinu formakuntza formaletik nator diseinu grafiko eta editorialetik, eta papergintza beti gustatu zen arlo bat da, eta azkenen kurtsoak egiten hasi nintzen, eta azkenen ofizio bihurtu nun, eta biak uztartzen ditut diseinua eta kuadernoak. Hori, zezuk egin duzu, eskuzeinako kuadernoak, eskuzeinako agendak euskaraz, ezta? Hori da, bai, papergintza euskarazko papergintzan oinarritzen naiz batez ere, eta azkenen Euskal Herri mailan eta Euskal Herritik kanporako edozein erabiltzailerentzako indako produktuak dira. Esan behar da gainera, eraontako kuadernoek badako ja bere xarma, ez da oso erresa da, joatia paperdenda batera eta erostia betiko erastundun kuaderno horretako bat, baina honek badako euren xarma norberak egin jakuak, eta bukerrezpan hau, zeube biltzen zara, ez da? Azoketan eta beste lekutan olakoak esaltzen, harrera hona eukiten daue. Bai, badago kontzientzia mota bat, nun eskuzindako produktuak badute harrera hon bat, bai dago ratzean dagoen prozesuan, ez dakit, jendea gustatzen zaio ere baita jakitea, bertako produktu baten konfiantza edukitzea hori, eta azkenen nik bai sentitzen dut, geroz eta jende gehiago gerturatzen zaitela, eta hor nunbait Euskal Herri mailan daudela nire kuadernotxoak, baien sorkuntzarako, azkenentzako bai dalako, herramienta bat, nik sortzen duten produktua bai dauka gerora bestentzako sormenerako erabilgarri den herramienta bat. Bai idazketarako, bai marrazketarako, bai argazkigintzarako, algunak egiten ditutelako ere bai. Orduan bai da prozesu bat gehiago pozten nagoela. Akaso ez diola puntiak zirriborruak egiteko, ez? Hor pinima penia bemuten dagoelako, ez? Horritxako hortan gastatzia. Askotan esaten diaten zerbait da, baina nik nire erantzuna da, eta zu kalea dotore atatzen zea, ez da? Idazteko ere baita eta zure barrenak askatzeko ere baita behar duzu gauza dotore bat. Hori, eta betetzen bali bada, beste batein eta listo. Hemen, Aretxabaletan, hasteko eta behin, bi ikastaro moten mongo dituzu, bat helduendako eta umiendako, beste bat helduendako bakarrik, horrek esan gura dau, edozeinek egiteko modukoak diala, txikinen epein aldituztela. Bai, noski, bai, txikinetatik hasi, heldu adein guztitako helduntzako zerbait da, egokitu behar dira herramientak eta hola, baina bai da, baliabide gutxikin, porque azkenen erabiltzen ditugun materialak, etxean ditugun materialak dialako, eta bai ditugu azkenen oial, zatitxoak, kartulinak, folio berrerabiliak, kartulinak, zerealen kartulinak izan daitezken kartulinak erabiltzen dira tapa bezala, orduan, bai, denentzako balia da. Hori da, eta gero bihar dugun gauza apur bakarrenetekoa, gura ize batzuk eta kola, hori da, azkenen, bai, denok etxean edo errez topa itzazkegun materialak dira, herramientak dira, eta ez egin dezake. Mota ezberdinetako kuadernoak egin alditugu etxean, ez da? Batzuk japoniar influentziakoak, beste batzuk esain beste pixak kontegu, zeretako teknikak lantzen dituzuzuk adibidez? Bai, kuadernoak egiten ditugunean bai daude esaten dana tapabiguneko kuadernoak, izan daitezkela larrua erabiliz daitezkena, gero beste batzuk tapabigunekoak, kartulina finakin estaliko genituzke tela bidez, edo beste paper mota batzuk bidez, edo tapagogorrekoak, kuadernoak, zuk esan ez du nahi patu dituzun espirale horiek dituztenak, azken tapagogorrean joten dira askotan,
Eta teknika ezberdinak daude, josketa mota ezberdinekin, bai batzu datoz japoniar tradizio batetikan, azken baita ofizio zahar bat, eta nik iten dutena osaiatzen izena da berrikuntza puntu bat ematen, estanpatu berriekin, eta gaurkotzen pixkat teknikak. Gainera, norberak berari guztekin txakon, tela zatisak egin aldau, teknika norberak beran aukeratu aldau, ez da, gura dauen horretarako. Oso pertsonalizatu izan daiteken lan bat da, azkenean, zu juten zera, etxean daukazun edo zein, trapuzarrekin izan daiteke, berrerabilpena sustatzen duen teknikak dialako askotan. Mirian eta Nikole ikusten zaituztegu hemen kuadernua eiken, zela doia, zaila da, Nikole, samurra da edo? Bueno, momentu zerreixa. Momentu zerreixa, oin zabitzai momentu delikau bakin, oin zabitzai mosten dana ondo geratzeko. Bai. Bai, eta zelatan animo zai, ez? Ikastaro honetan parte hartzera. Bueno, entera ugitzen ikastarua zauela eta, izen emun gauen. Izen emun gauen erakoia taldia osatuta zauen da pentsetan gauen, listan ero geratu ginen, baina sorpresa hartu gauen Joan San Astien abixo zuzkoenien beste talderen bat, ez da izela antolatu da bien, da leku eukidoguela eta posik. Zuek basai, olako kuadernoak erosteko olako kuaderno bereziak gustaitekoak? Bai. Honeik edo hola ikastolako normalako beto? Honeik. Honeiko beto, ez da? Bai. Eta momentuz ondo doia? Bai, momentuz, errex, ikusiko zela bukaketan dauen. Hasi behitzat ondo hasi zei. Bai. Ez hau, geixau deskonzentrako, eskerrik asko bixui. Bai, eskerrik asko zuei. Azken emaitza hause izango litzake, ez da? Josketa japoniarra? Bai, teknika hau josketa japoniarra litzateke. Hola, geratuko litzake barrutik. Ona baina, zela heltzen gara? Bale, horra iristeko, egiten dana da, bi kartulina, esan dizuten bezala ez, zerealen kartulina izan daitekeen hori, berrerabiliz, emango genioke kola txuria, azkenen erabiltzen dian kola txuriak erabiliko genituzke. Egingo genukena da enkolatu. Ondo zabaldu dana, ez da? Zabaldu dana, dena kolaz bete. Eta gero egingo genukena da, azkenen, hori gainean pegatu, ez da? Tela itxatxi eta traputxo baten laguntzaz alixatuko genuke guztia. Eta honla, nola baitukiko duke, kuadernoko azala. Azala sortuko genuke hola. Eta gero teknika jarraipena izango litzake, barruan, kasu honetan, koloredun folioak edo folio txuriak erabiliz. Hartuko genuke takotxo bat, eta... Zuluak danak ondo lerrokatuta egin, hori garrantzitsua? Danak ondo lerrokatu, eta azkenen ingo genioke zulotxo batzuk, Izan daiteke edo taladro batekin, artxibadorean taladro batekin, edo puntzoi baten laguntzaz, zulatuko genuke kuadernoa. Eta gero azkenean izango litzake joskintza. Hartuko genuke ari bat, edo zein ari mota, eta josingo genuke. Hola, nolabait kuadernoan zati ezberdinak lotuta geratuko liazke, Hori ez da, da? pixkanaka jungo geha lotzen, teknika honekin azkenean egiten dena da, era errez batean, folio sueltuak lotuko genituzke. Eta arixa bera erabiltzen dugu, dekorazioarako elementu baita, ez da? Bai, gero posible dizio jarri bolatxoak edo nahi dana, eta lortuko genuke azkenen kuaderno bat. Hori da, hortxe danak ondo lotuta. Eta hortxe azkenengo ukituak dana ondo hilaran egon dixen, ez da? Danak zuzen egon dixen, ez da? Zuzen, eta azkeneko korapilo honekin, itxiko genuke gure kuadernoa, eta hemen jarri dezakeio bolatxo batzuk, edo lo que sea. Bai, hemen dakoen moduan, ez da? Honek adibidez, badako bere bolatxoak, bere detailea.
bolatxoa jarriko genioke, detailetxo bat bukatzeko bezala. Eta gure kuadernua, ja, listo, erabiltzeko. Oso ondo. Norberak erabiltzeko edo oparitzeko baita gisa esan olakoak inak gero penia muten dago, beste bat ematia baita. Uxune Iparragirre, eskerrik asko, benetan gaur kuaderno honek zela ikendian erakostekatik.